Eta aurreko uste jarriko itxola. Bueno, urtero bezala, eskerrik asko, ekitaldi hau antolatzeagatik kutxari eta ongi etorriak aurtengo irabazlei. Aurkezpena egiten hasiko gera, biak Xabi Lasa daukagu, narratiba eleberriaren irabazlea, eta Jon Gerediaga Zerulurren liburuarekin saritutako poeta. Jonekin hasiko naiz, eta idazlea bera aurkezten. Liburuaren solapan bertan aurkituko duzue pixka bat bere biografia eta bere ibilbide profesionala, eta pixka bat azpimarratu nahiko nukena da, orain arte literaturan egin duen ibilbide oparoa, ez? Idazle bilbotarra, ogibidez, poeta eta dramagilea da, aurkezten du bere burua, eta gainera filosofiako irakaslea. Ez dakit hiru jarduera hauek nola lotzen dituen bere egunerokoan, baina esan bere lanak irakurrita filosofia asko eta ona dagoela bere poesian naiz bere antzerki lanetan, eta seguramente eskolan ere filosofia emateko poesiaz seguramente baliatuko da, eta drama pixka bat ere egin beharko du egunero jende aurrean, ikasleen aurrean bere burua jarri eta filosofia erakusteko. Edozein modutan esain, honen aurretik 6 poesia liburu argitaratu ditula, eta antzerki gintzan bere testu propioak sortzeaz gain, beste antzerki talde askokin ere kolaboratu duela bere gidoiak eta lanak egiteko. Poesia aurkeztea ez da oso erreza, batez ere hitzen magia apurtu gabe, ez da? Azalpenen zurruntasunean eta zehaztasunean erori gabe, sailkapen eta definizioen esturan erori gabe. Beraz, saiatuko naiz aurkezpena egiten, pixka bat poesiaren lilura hori hautsi gabe. Eta hasiko naiz epaimahaiak berak azpimarratutako 3 ezaugarri aipatzen. Naturaren behaketatik abiatzen den hausnarketa poetikoa da liburu hau, neurritasunez eta serenidadez egina. Naturatik irakaspena jasotzen dituen poesia da hau. Eta horren adibide, ametitzen badidazue, adibide bat jarriko dizuet. Intxaurren lorategira jaitsi naiz arratsaldez. Intxaurrondoak ez du ostorik oraindik. Ez dakit beste ezer. Baina hazi da belarra, hazi dira asunak indarrez. Eta loreetan ari da argia pausatzen. Isilik egon nadin. Ahoan elorri zuri bat daukat. Ark hitz egin dezan nire partez. Bigarren ezaugarri edo aipatu nahiko nuke, edertasuna handiko liburua dela, ez? Eta, nire ustez edertasuna maitasunaren erabilera egokia danez, beste adibidea jarriko dizuet. Begira maite, lizar berdatuari begira nago, berriz ere elorriaren lore zuriei. Pentsatuko dute ez zaidala giza bihotza inporta. Azaldu iezaiezue baietz, belardi hauek gu gerala, eta infinituki bizi nahi dugula. Sasiak bezala temaz lurrari loturik, temaz elkarren artean korapilaturik. Eta 3. ezaugarri gisa esango nuke, edertasunari eskutik helduta, gizakia bere minari aurrez aurre jarrita dagoela. Poetak berak esaten du, dena min emateraino da eder. Natura gainezkatzen zaio liburu honi. Gaur egunia gauza guztietarako jogurretatik hasita eta pelikuletatik pasata organiko esaten den honetan, organizidade handiko liburua dela esango nuke. Protagonistak dira euria, itsasoa, lurra, goroldioa, izarrak, elurra, lokatza, orbela, euritantak, lanbroa, ostoak, basoa, adarrak, egurra, sustraiak, ostoak, erreka, zerua, haizea, izartegia, zelaia, belardia, sastraka kasunak eta seguramente gehiago. Eta 11 landare, zuhaitz eta arbola. Gereziondoa, pikondoa, urkia, iratzea, lizarra, intxaurrondoa, altzak, eta landeretako bati protagonismoa pixka bat eman nahian, jake azalera ekarri dagun, ereinotza. Hor ikusiko dezuen landare hori, ereinotza da. Eta niri, bereziki gustatzen zaidanez landaren simbologiak eta olako kontuak kontuetan arakatzea, klase txiki bat emango izuet ereinotzari buruz. Esanez, zuhaitz hau gure artean aspaldikoa dela, osasungintzan eta sukaldaritzan erabilia.
Mediterranealdeko kulturaltan asko erabili da, Erromako garaian ikusiko zenuten pelikuletan, o zineman, o literaturan, ez? Gerlariak, kirolariak eta enperadoreak beren ereingotzen koroa hori buruan jarrita. Eta baita ere, kolonialismoaren zentzua ere badu, erromatarra juten ziren toki guztietan, eraikinetan, zutabetan, ereingotzaren sinbola jartzen zutelako. Greziarren iruditerian ere erabili izan da. Eta gure gana hurbilduz, kristautasunak bitxia da, ereingotza erramua bihurtu da, ez? Kristautasunaren ondoren, gure etxean behintzat, ereingotza baino erramua ezagutzen da, eta udaberriko lehenengo ilargi betea den astean, bedeinkatu egiten da, etxeko ateburuetan jarri, eta begizkoak eta sorginkoriak usatzeko. Eta beste ohitura bat ere badago, ez? Etxeak egiten diranean, tegiatua jartzen zaienean, nolabait ere koroatzen dira ereingotzaz, eta festara deitzen zaie bizilagunei, etxean parte hartu duten guztiei zehatzeko. Eta udana esan da. Esan, liburu honetan ereingotza naturaren parte bere txikitasun, soiltasun eta handitasun guztian ereingotza besterik hoxe dela, ereingotza izaki bizidun bat bezala. Eta horrek erakusten du liburu hau jonen begietan gizakiaren santutegi bat da, eta zaindaria da natura. Adibide asko daude, ez naiz, gehiago nahi badituzue liburua irakurri. Eta esango nuke liburu hau dela lurrik hartu ezin da dabilen gizaki askorentzat, gizaki zaurituentzat, berak esaten duen bezala, eskaintzan, aterpe bat, lur mutur bat. Eta, hemendik aurrerakoak, seguramente Jonek hobeto azalduko ditu, eta hala pentsatuta geneukalako, eta poesia esan da bezala zaila delako aurkezteko, 3 galdera egingo dizkiot, eta gero beak ikusiko du. Lehenengo galdera da, zertarako balio duen poesiak, eta balio esaten detenean, daukan adiera merkantilista guzti hori kenduz, produktibista, kapitalista guzti hori ezabatuz, zerbaitetarako balio duen poesia, eta ez badu balio ere, berdin. Nola egiten den poesia, jakin nahiko nukeni, edo zuk nola egiten dezun. Eta, Castillo Suarezen esaldi bati lotuz, esan, berak azkenengo bere liburu aurkezpenean esaten zuen euskeraz poesia liburu pila bat argitaratzen dela, baina oso poeta gutxi da hola, eta, nik gelditu naiz jakin nahian zer esan nahi zuen, edo horri zerbait gehituko zenioken. Besterik ez, eskerrik asko. Egun hon, danoi. Ez dira galdera errazak, lehenengoa poesia zertarako balio duen edo adiera merkantilista guztietatik aparte, horietan ez daukalako zer esanik apenas. Igual bizitza aktiborako, bita aktibarako, egia da poesiak ez daukala alako errentagarritasunik edo ez duela eze produzitzen, baina batzutan eguneroko errekaduak egiteko behar dugun energia hori apura bideratzeko eta jakiteko norabidea zein den, bita kontemplatiba horren parte ere izan behar dugu eta batzutan burua altzatu eta esan horti da. Eta horretarako ni pentsatzen du poesiak sortzen duen aldartea edo poesiak sortzen duen abiadura importantea dela bizitza kontemplatibo horretan parte hartzeko, ez? Gero bestetik egia da liburua hasieran daukala hitz bat zaurituei dedikatuta daola eta pentsatzen du badaukala, behintzat niri gertatzen zait poema bat idazten dudanean nire burua zahaztu egiten zela eta nire zauriak eta nire minak apura baretu egiten direla eta orduan pentsatzen dut poesia batzuetan izan daitekela zendabelar moduko bat eta min batzuk lasaitzeko modu bat. Eta bestetik esango nuke bai hitz poetikoak lortzen duenean inguratzen gaituen munduaren demaseko tamaina horri izen egokiak ematea aldi berean ari dela, hitz poetikoa ari dela anabasa apur bat ordenatzen. Osea, munduan etxean bezala sentitzeko gauza bakoitzak bere izen egokia hartzea hori importante izan daiteke, ez? Gizakia daukan simbolizatzeko ahalmen hori hitzen bidez gauza bakoitzari, sentimendu bakoitzari, emozio bakoitzari, aldarte bakoitzari bere izena emotea,
horrek ekartzen du, Blumenberg esaten zuen, munstruak txikiagotu egiten ditu hitz poetikoak. Munstruari izen egokia ematea egiten du munstru hori besatu, etxekotu. Eta hori lortzen duenean hitz poetikoak lortzen baldin badu, ez dut esaten ni lortu duanik, baina lortuko balu inoiz hitz poetikoak munduari izen egokiak ematea, pentsatzen du mundua etxekotu egiten duela, etxean bezala sentitzen garela munduan. Orduan esan nahi dut, erabilgarria da poesia, nik uste dut, bai, hori dana lortzen duenean, bai, gauza da, hori lortu behar dela, baina gauza horiek adibidez sendatzea, mundua abegikorrago bihurtzea, edo norabideak markatzea eta hori lortzen duenean, hitz poetikoa guztiz errentagarria da, claro. Bigarrena zen, metodoa, hori, metodoa. Nik pentsatzen dut oso zaila dela esatea, jakingo banu metodoa zein den egunero idatziko nuke poema bat, eta ezin dut nik egunero poema bat idatzi. Ezin dut. Orduan, holako balizko metodo baten lehenengo urratsa izango zen itxoitea. Ni pentsatzen dut importante dela itxoitea. Aldarte poetikoa agertu arte, itxoin. Nahi baduzu beste zeo zer idatzi, idatzi eguneroko bat, edo idatzi beste edozer, baina aldarte poetikoa agertzen ez bada poema bat idaztea, bakarrik teknika huts ez da, nire oso maldan gora egiten zaidan gauza bada. Orduan, metodaren lehenengo partea itxoitea da eta gainera ez da nahikoa. Beharrezkoa egiten zait, baina ez da nahikoa izaten, porque sentitu egia esan halako aldarte poetiko bat deno sentitu aldugu edo sentimendua giza almen bada eta edozein sentitu aldu halako zeo zer, baina gero harrapatzea aldarte hori hitzekin eta aldarte hori poema baten transmititzea eta hori beste gauza, beste metodo, beste trikimailu batzuk edo beste bide batzuk eskatzen ditu. Eta horrea ere galdu egiten naiz, ni baditu nire maniak idazteko orduan, aire zabalean idaztea esaterako eta eskuz idaztea naturari begira, gero hiztegiekin eta artaziekin idaztea eta holako eta buelta asko ematea poema bati agian hasierako bertsiora itzultzeko azken momentuan. Olako bide batzuk badaude, baina gero badauka poesiak zeo zer metodo guztietatik ihes egiten duena eta pentsatzen dut hori dela harrapatzeko zaiena. Eta besteak Castillo Suárezena jo. Castillo Suárez asko estimatzen dudan pertsona da eta poeta bebai, eta nik esango nuke bere esaldia jarraituz bera poeta dela, baina nien naiz bera bezain ausarta, ez nuke esango lan hau poeta da, hau ez da poeta, hau hori oso ausarta izan da Castillo hori esatean, ez, baina ez dakit, gainera esan duzu antxinen urte asko eman ditut gazteekin lanean, 15, 16, 17 urteko gazteekin, eta hor konturatzen zara 15 urterekin lehenengo aldiz maitemindu den batentzat hitz gastatuena, maitasunezko hitz topikoenak euki hartu alduela kriston taupada, ez? Orduan, eta igual 15 urterekin irakurtzen genituen gauza batzu zelako arnasa eta zelako energia zuten, eta gero goin irakurtzen dozuz eta ezain beste, eta esan nahi dut, beste baten poema bat, edo beste baten poesia gutxiesteko ez naiz, gutxiesteko orduan nik kontu zibiliko nintzateke gazteentzako, nola esaten du, Serrate kantatzen zuen edo Mocedades, ez dakit, palabras de amor sencillas y tiernas echaron al vuelo por primera vez, apenas tuvimos tiempo de aprenderlas. 15 urtekin maite zaitut esan eta gustatzen zaizun pertsona hori izaten duenean horrekin nahikoa da, ez? Orduan horrekin kontu zibiliko nintzen, eta gero egia da liburu batzuk 15 urterekin ez dituzu ulertzen eta batean 10 urte berandu hartzen dutela batean halako distira bat. Orduan, bueno, nik poema bat liburutegi batera noanean, poesia liburu baten bila noanean, baditu nire filiak eta nire fobiak. Poetika hau ez zait interesatzen, hau bai, baina hori bai, eta bakoitzak jakin behar du zein
hitz poetikok daukan bere baitan oihartzun bat. Baina gero ez dut esango nik, hau ez da poeta, hau bai, horretarako zauzarte izan behar da, Castilloa da, baina ez. Ez dakit, beste galderari badago, erantzungo dut, eta bestela, nahi baduzu poema irakurriko dut, edo ez dakit nahi duzuena. Ez dakit, bueno, liburua deskribatzearen apur bat bi atal dituela, lehenengo atala daitzen da Zoeren izenak. Zoe da grekerati datorren hitz bat, esan nahi du natura, bios bezala, baina bios gehiago uste dut, kereni izeneko pentsalari bat irakurri nion, bios dauka kutsu biografikoa hasi eta buka egiten den bizitza baten adiera dauka, eta Zoe aldiz da natura, sekulan agortzen ez den natura bat, Zoe, bizitza etengabea beti berpizten dana eta zuntzi ezina dana. Orduan Zoeren izenak, lehenengo atal horretan, egiten dudana batez ere edo intentzioa da naturari gorazarra egitea, natura kontemplatzea eta natura mirestea, eta beste askorik ez. Esan nahi dut, naturari buruz hitz egiten dugunean ere, giza hitzak erabiltzen ditugun bitartean, beti ari gara aldi berean gizakiari buruz hitz egiten, baina, bueno, gai nagusia natura da. Eta bigarren partea, deitzen dena olerkarien liburua, hor modu esplizituago batean agertzen da gizakia. Uste dut Heideggerrek esaten zuela, poeta agertzen denean gizadia agertzen da. Poeta pertsona bada, eta orduan gizadiaren ordezko bezala agertzen da hor, eta orduan, bigarren partean gehiago agertzen da poeta eta natura poeman agertzen dira bibiak, eta pentsatzen dut agian idazteko joera daukanari ezagunago egingo zaizkiola poeman agertzen diren irudi batzuk eta hitz batzuk. Eta bi atal horietan eta banatuta dago liburua. Eta hoize da. Bai. Hori esaten zuen Hans Blumenberg izeneko filosofo batek, eta esaten du trabajo sobre el mito, gazteleraz irakurri dut, Arbeit und Mitos, alemanez idatzita dago, eta Hans Blumenberg deitzen da. El mundo va perdiendo monstruos, bako zerbait esaten du. Oso irudi polita da. Gizakiak hitz egokia aurkitzen duenean, edo halako lanbro bat izena jartzen dionean, edo bapatean kontrolatzen ez dituen indarrei jainkoen izenak jartzen dienean, eta horan, baina jainko batek izena hartzen duenean, edo deabru batek izena hartzen duenean, edo monstru batek izena hartzen duenean, ja posible da otoitz bat egitea, erregu bat egitea, parkamena eskatzea, ustak eskatzea, usta onak eskatzea, eta ja egiten da manejableago, ja egin alduzu zeo zer izen horrekin. Eta izenik ez dagoenean, dana da kontrola ezina eta anabaz basati bat. Orduan, eta gero Heideggerrek uste dut esaten duela, Gadamerrek esaten du, hitz poetikoa dala gauzen izen egokia aurkitzea. Horregatik, pentsatzen dute, inguratzen gaituen mundu demaseko honi izen egokiak ematea, egiten duela abegikorrago mundua, uniberso handi hori abegikorrago egiten duela. Egunon, ongi etorri danoi, eskerrik asko hona etortzeagatik, eta zorionak Jon Garaidiagari eta Xabi Lasari. Nik aurkeztuko dut Xabi Lasaren novela. Xabi Lasa, liburuko solapan eta ikusi halko duzuenez, Berriozarkoa da, 77 jaioa, eta bere biografian ibilbide oparoa dago, gauza asko egin dituelako, ez da? Teologia ikasitakoa da, eta izan da irakaslea, itzultzailea, hizkuntza teknikaria, bere herriko alkatea, Nafarroko parlamentuko kidea, parlamentaria, Nafarroko gobernuan kidea, bizitzan, gauza asko egin ditu,
saiakera pare bat ere idatzia zituen, eta orain egin du bere lehenengo lan, ez dakit, literarioa edo behintzat fikziozkoa, ezta? Eta da, Irun Hiria Kutxaren novela saria irabazi duen, Ura ez baita beti gardena izeneko novela hau. Labur esan da, novela poliziakoa da, edo novela beltz bat, edo thriller bat. Eta genero honek normalean izaten dituen osagaiak ditu, hau da, badago krimena, badago odola, badago hilketa badaude, badago lapurreta edo interes ekonomikoengatik egiten dien delituak daude, badaude biktimak, badaude gaiztoak. Ez dakigu oso ondo zein dan gaizto nagusia, horrek esan nahi du badagoela misterioa, ezta? Eta misterioa oso importantea izaten da alako novela bat eraikitzerakoan, gogoa ematen dizulako aurrera jarraitzeko. Eta badira misterioa argitu nahi dutenak, batzuk poliziak dira, kasu honetan foruzainak, eta beste batzuk tartean suertatzen direnak, naiz eta poliziak ez izan ogibidez. Eta hoiekin guztiekin, hau da, osagai hauekin, ondu du novela beltz edo misteriozko edo poliziako on bat irakurtzeko gogoa pizten duena. Baina baditu, esan nuke, novela poliziako asko daude euskeraz, eta ez beste hizkuntza batzuetan adina, baina desente badirelako genero hau lantzen duten idazleak. Baina Xabik erantzi ditu bere novelan gutxienez bi ezaugarri normalak ez direnak olako nobeletan edo gure literaturan behintzat. Bat da paisaia, herriberan gertatzen dalako, eta oso novela gutxi dauzkagu herriberan kokatuak, eta hemen agertzen dira, naiz eta izen asmatuak izan herrienak, benetako hango idiosinkrasia, hango paisaia, hango jende klasea, hango ekonomia, hango baratzeak, eta hango ura. Eta urak protagonismo handia du, titulutik bertatik hasita. Eta bigarren ezaugarri partikularra, berezia eta normalean aurkitzen ez duguna liburuetan da, politikak ere leku handia duela, baina ez normalean deitzen duguna, ez dakit, gatazka eta ez dakit zer, ez da, administrazioaren barruko zerak, ez da, udal batek gobernuaren laguntza behar duela eta ez dakit zer trikimailu erabiltzen duela, eta, holako mekanismoak eta partiduen arteko jokoak eta zikinkeriak ere bai. Ez dakit zer gehiago esan, berari emango diotitza, eta gai hauetaz hitz egin dezan, edo beste edo zertaz, adibidez, ez dakit. Nik ere antxinek bezala, galdera batzuk botako dizkizut, nahi baldin badezu erantzun, baina nahi badezu beste ari batetik segi. Nolako izaten zuretzat lehenengo aldiz fikzio lan bat idaztea, edo zergatik orain, eta zerk bultzatu zaituen, ea garbi zeneukan hasieratik novela beltza idatzi nahi zenuela, eta eraikuntza nolakoa izan den, erresa, zaila, eta baita ere, bide honetatik jarraitzeko asmorik baduzun, edo salbuespen bat izan den zu beste gauza batzuetan zabiltzalago normalean, hoiesek hasteko. Eta gero behar bada, beste galderaren bat izango da, neronek edo beste norbaitek egina. Zorionak, Xabier, eta zurea da hitza. Mila esker, Xabier, tokaio. Pues ez dakit, berak erranduen bezala nire lehenbiziko lan, fikziozko lan argitaratua da, saiakera pare bat idatzi nuen aspaldi, baina orain da sartu naiz. Benetan ni naiz idazle bat, ni naiz irakurle bat, eta kasu honetan zerbait idatzi duen irakurle bat. Horrela definitzen dut nire burua. Gustatzen zait pilo bat irakurtzea, batzutan somatzen dut, pixka bat, parentesi artean, niri novela beltza asko gustatzen zait, pixka bat bizitzaren kontrapunto gisa, beti errealitatean murgilduta zaude eta behar duzu halako ebasioren bat. Baina nazioarteko jounesbo ez daudela euskaraz, eta askotan behartzen gaitu erdarara jotzera eta beste hizkuntzetara. Parentesia itxita. Eta zergatik, berak erranduen bezala, nik esperientzia politiko zabal bat izan dut, azken 16 urtetan, ibili naiz, lehenbizi nire herriko alkate gisa, herri potentea da, eta badago
denetarik, saltza guztitakoak, tokatu zaizki bizitzea, ikusi dut nolakoa diren Nafarroko trikimailu eta azpibizitza politikoa bere alderdi guztietan, azpiokuetan eta denetan, eta benetan interesgarria da, oso zaila eta oso gogorra, bizitzeko ez bazaude oso prestatuta, eta ni hasieran ez nengoen bat ere prestatuta. Gero handik salto eman nuen parlamentura, eta parlamentutik Nafarroko gobernura. Han izan nintzen toki administrazioko zuzendari 2015-etik 2019. Orduan, pues noski, hori guztia islatzen da novelan. Eta, nire novela honek badu ere zentzu terapeutiko bat. Eta salduko du zergatik. Osea, ni pixka bat nazkatuta ezakit, baina sobera asetuta geratu naiz politikarekin. Eta behar nuen politikatik aldendu. Baina politikari ere erran ze pentsatzen dudan nik horretaz. Eta, karo, hori ezin dezakezu saiakera baten bidez egin. Gutxienez nik ezin nuen. Eta batzutan fikzioa da errealitatea azalarazteko bide bat. Eta, irakurketa hori badago liburu honetan. Nik nahi dut, nolabait, idaztearen terapiaren bidez, politikari zer iduritzen zaidan erran, eta gainera pixka bat aldenduaren gandik. Hori da, novela honek duen beste osagai bat, noski, behar bada hori ez da ikusten irakurtzean, ez? Zeren itxura edo mozorra oso ongi egina dago eta ematen du novela normal badea. Badaude benetan halako esperientziak eta sentipenak. Eta gero, nik berreskuratu nahi izan dut, nire bizitzan bizi izandako pasarte importanteak, eta gainera niri asko kezkatzen didan gai bat da, ura. Nik uste dut ura etorkizuneko altxorra dela, eta ez da hitz potolo bat. Gaur egun munduan gerrak daude urari buruz, eta Nafarroan uraren arazoa oso importantea izanen da epe motzean edo epe ertainean. Eta gainera ja badago. Eta han islatzen dena, azken finean dira, interes batzuk, alde batetik daude nekazariak, alde batetik daude enpresarioak eta politikariak, eta beste aldetik daude udalak eta hornidurak eta olakoak. Beti badago horretaz baliatzen dena aberasteko, iruzur egiteko, eta olako gauzak. Hori da nolabait trama, novela honen argumento nagusia, eta gero, noski, Nafarroko botere faktikoak agertzen dira, ez dakit, alderdiak ez ditu jarri bere siglekin, baina berehala somatzen dira zein da alderdi bakoitza. Komunikabideak ez ditu jarri bere izenarekin, baina agertzen den egunkaria eta berehala asmatzen da zein den, eta nola jokatzen duten, eta nik horrelako esperientziaren bat izan dut. Han gertatzen dena gertagarria da, ez da egiten diren iruzur informatiboak eta alderdien arteko konponketak eta horrelakoak dira, eta nik lehen eskutik ezagutu izan ditut, beste neurri batean, noski. Eta, ez dakiz zer gehiago erran. Eta ez dut aipatu, baina niretzat balio simbolikoa du Herribera. Nik uste dut Euskal Herrian batzutan ez diogula Herriberari bardea da Euskal Herriko basamortua, bere gogortasun eta edertasun guztiarekin, orain zoritxarrez turistifikatzen ari gara, baina turismo baino askoz gehiago da bardea. Da jende anitzen bizimodua urtetan eta mendetan zehar, eta horren ingurua gertatu dena. Badago personaia bat, behar bada ez du protagonismo, baina badu berea, nik asko maite dudan novela honetan, eta da Migueltxo, hori da bardear tipoa, eta beti bezala, jende ona, ona, guzti zuria ez da, grisak ere badaude ez, baina, ez da oso ongi aterako. Baina, hori da, ez dut spoiler gehiagorik eginen. Igual, pertsonaia nagusiak edo kokatzerik badaukazu apur bat. Migueltxo ez dela pertsonaia nagusia, baina zentzuk diren edo
Abia puntu nola azten den igual. Bueno, protagonista nagusia da Sara Zaldaiz izeneko neska gazte bat, sartzen bere funtzionario postua lortzen du unibertsitate ikasketak bukatu ondoren, ingenieria da, eta sartzen da ur antolaketaren departamentuan. Eta tokatzen zaio, han egotea, ematen diote inork ez nahi ez, departamentuko teknikarien mandoen, eta hori da herriberako ardura izatea, eta orduan berak zaindu eta ikuskatu behar ditu iturriak, ubideak, hango nolabait horniduran eta saneamenduaren antolaketa. Orduan bera iparraldekoa izanik, Piriniotakoa izanik, deskubritzen du herribera, maite mintzen da herriberaz, eta hango jendearekin egiten du bere hori. Orduan, bera da, gero 2015ean bapatean gobernu berriarekin fitxatzen dute ez teknikari bezala baizik eta ja ardura nagusi handiko postu batera. Enkargatzen diote Nafarroko uraren antolaketarako plan nagusia egitea. Nolabait hartu eta estudiatu akuifero guztiak, ubide guztiak, eta horri ze antolaketa eman Nafarro mailan. Oso ardura handiko postua, inork ez zuen espero, eta bapatean horrekin ere tokatzen zaio, deitzen diote Lurribar izeneko herri batekoa. Lurribar, egiten baduzue itzulpen sinple bat, berehala deskubrituko duzu zein herritaz ari naizen, ez? Eta ez da bertan gertatutakoa, baina gerta ziteken, zeren antzeko gertakariak gertatu dira ondoko herrietan. Eta hor ikusten da gatazka bat dagoela uraren kontura, nekazarien eta udalaren artean. Kontua da, nekazaritza intentsiboaren ondorioz uraz hornitzeko udalak erabiltzen zituen ur putzuak, iturriak, kutsatu egin direla. Eta orduan egun batetik bestera herri horretan geratzen dira ur edangarririk gabe. Orduan, ikusten dute nekazariek badutela balsa bat, eta balsa horretan ur asko dagoela, eta askotan gertatzen den bezala, ureztatzeko ura edatekoa baino asko hobea dela. Eta orduan trukaketa batera iristen dira nekazariekin, eta handik sortzen dira arazoak. Hori gertatu zen iragan hurbilean, eta ondorioak batez ere udalaren eta nekazarien arteko liskar bat sortzen da, eta gobernua sartzen da tartean, bitartekari gisa, eta deskubritzen du pixkanaka pastel osoan. Hori da, ez dakit nahiko kokatu dizudan, edo... Lehenengo fikzio eskolana saria irabazi du, eta ez dakit, Xabierrek ere galdera egin dizu, ez dakit bide honetatik jarraitzeko gogorik eman dizun honek edo bultzadarik lehenengo lan hau saritua izateak? Bai, dudari gabe, nahi nuke jarraitu ez, badu zerbait, baina egunerokotasunak gero uzten dizuna. Familia bat duzu, lan bat duzu, aita zaharra duzu, mila gauza, eta kalitateko denbora harrapatzea idazten jarraitzeko ez da erraza. Gurienez, egunean eguneko borroka txiki hauetan gabiltzen ontzat. Baina bai, eta novela irekita da, novelaren bukaera erabat irekia da. Ikusten baldin baduzu edo, ez duzu ikusten, baina oraindik ez duzu irakurri, Xabierrek bai. Baina berehala ikusiko da, hor badagoela segitzerik, eta asmoa da segitzea. Zerbait idatzita badut, baina, ikusiko dugu. Saioari beste galderarik ez badago, beste behin zorionak, disfrutatu hemendik aurrerako ibilbideaz, liburuak egingo duen liburuaz, eta hurrengoez, eta eskerrik asko berriz ere kutsari hau antolatzeagatik. Aio.